Aupa, arratsaldeon, gaurko hitzak seguru te izkiarekin hasi beharko luke. Gaurko gonbidatu gehienek badutelako te izki horretatik. Trikitixa, aspaldikoa ez da, infernuko auspoa omen. Infernuan bezalaxe dantzan ere, arren arrimoan ibili izan direlako askok, pekatu kontuetan edo batek daki, historio zarrak direla pentsatuko duzue, baina historio horiek eta historia hori biltzen du trikitixaren ganbarak. Bertara egingo dugu gaur, eta ez da kasualitatea gaur egitea txango hori, ze badakizue, San Jose egunez, trikitizale guztiek buruan duten hitzordua badelako San Jose eguneko jaialdia. Bihar izango da, larun batez, eta hortaz ere hariko gara. Tok taldeak ere izen berezia du, te izkiz hasten da, eta beraien azkeneko epeak, disko laburrak, alaxe du izena, bat barik ez dagoz bi, ze noski, bi izateko bat behar du. Eta trikitixa kontuetan ere, gehienetan behintzat, gero bestelako aldagairik ere izaten delako, baina bi lagun behar izaten dira ezta, soinua eta panderoa behintzat. Ikusten duzu beraz, garai bateko musika eta gaur egungoa bietatik izango dugula, Aurrena, horixe gurean izango ditugu, tok taldeko kideak, mungiatik etorri zaizkigu, rock progresiboa egiten dute, oldi puntu batekin eta belarriak goxatzeko gurean izango dira. Trikitixa elkarteko kideak ere bai erakusketaz eta bai San Jose jaialdia zaritzeko, eta zer uste zenuten gaur ostirala izan da ahaztuta geundela, ez gaur ere zine kontua gurean, eta Mikel Zumetak ekarri behar digun proposamena gainera oso interesgarria. Gaurkoak etxean ikustekoak ere badirelako, badelako zorionez herri honetan, besteen alde edo besteentzat lana musutruk egiten duen jende asko, eta zinea euskeraz, hortxe sarean ere badago eskuragarri haien lanari esker. Sarea zari garela, gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei beko marra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Gaur tok taldea, trikitixa, karo, atarikoa borobiltzeko adakizue abesti bat aukeratzen dugula, eta zein ama edo aita, nola aukeratzerik ez genekin eta ez genuen nahi, erdibidekoa hartu dugu, eta te izkiarekin hasten den beste kantu bat. Trikua irai taldearena da, eta oraintxe argitaratu berri duten bideoklip honekin gaurko abiapuntua. Arantza barruran zirten baino lehen, gelditu erreparatzeko, kanpoan aterri dagoen, gelditu arnazatzeko. Arantza barruran zirten baino lehen, gelditu erreparatzeko, kanpoan aterri dagoen, beti da gaua olatu azpian. Arrokarik ez guretzako, ez ere ez bada betirako, ez ez bero goizal barraztian, ez ez bero goizal barraztian. Wonder what is wrong with me? Well, I did not take from your love, you see. I came back to let you know, got a thing on you, and I can't let go. Some people go around the world. Ikusten duzu, musika lasaiarekin hasi gara gaur, baina denetarik izango eta hasi nola hasi garen, bukatu nola bukatzen dugun, normalean ostiralean postrerako uzten dugu, baina tira, gaur pentsatu dugu. Gauzari itzulia ematere tarteka ez dago bat ere gaizki, Mikel Zumeta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bestetan hortxe zain izaten zaitugu bukaeraraino, gaur berriz pentsatu dugu, abiatu zurekin abiatu behar. Ondo. Eta gainera ikusten dut Zizkamizka bereziak. Hori da, gainera ikusten dut kamiseta ere kolore berezikoa ekarri duzula. Bai. Simpsondarrak, gustatzen zaizkizu? Bai. Bai, ezta? Ondo. Bai, Simpsondarrak euskeraz ikusteko aurki ikusi ahalko dugu, ze badakizue haiek telesel bat badutela, baina pelikula bat ere bai, orantxe ikusiko duguna, eta zorionez gainera gazte bati esker, Ander Torrealdairi esker,
euskeraz ikusi halko da, aurki, berak lan hori hartu duelako, bikoizketa kontuak ikasten ari da bera, eta etxean saltxeatzen hasi, eta sarean askotan egiten den bezala, umore puntuarekin edo bikoizketak egiten diren bezala, berak erabaki zuen, puska txiki bat beharrean, pelikula osoa euskaratuko zuela, eta ara, bere ahotsa da, pertsonek guztiak egiten dituena. Entzun dezagun pixka batean. Relax, babo, horiek oso lanpetuta daude jainkoari gauzak eskatzen. Zer moduz bakea zurekin Jesus laudatua? Entzuna diogu Anderri, erresa egin zaiola, ze Simpsondarrak berez jatorrizkoan ere 6 ahotsek bikoizten dutela, eta horregatik ahots guztiak ere nahiko antzekoak direla, baina berak 6-ren laguntzarik gabe, berak bakarrik, abiatu lana, badauka marka horrek. Eta gaina ondo, nik ikusi nuenean, Twitterren ikusi nuenean bideoa, nahiko ondo, eta ia da bere garaian, bikoizketa garaian hasi zirenean Simpsonak eta guzti hori, erabakitzen zuten nork bikoiztuko zuen, herrialde bakoitzean, eta fijatzen baldin bazara herrialde desberdinetan, ahotsak normalean nahiko antzekoak dira. Estatu Batuetan jartzen duten ahotsa, edo Mexikon, edo hemen, eta nik uste dut nahiko, lortu dura nahiko... Momentuz behintzat lortu duena da guri gaia jartzea, ze bertsolari eta gaia jartzen dieten bezala oraingoan, lan horrek jarri digu gaia, zuk zer horrek ere esan duzu, egia esan bada, Anderren gixara ere, olako lanik hartzen duen makina bat jende Euskal Herrian, eta haiei omenalditxo bat egin nahi izan. Hori da, eta eskerrak haien lanariz, azkenean, euskeraz edukiak izatea, edukiak ez gehiagik gustatzen hitz hori, ikusentzunezko lanak izatea euskeraz, zu ez zaita axola azpidatzita edo bikoiztuta, zaila izaten da, eta hor badago euskal komunitate, militante bat, edo euskaren alde egiten duen komunitate bat, eta hor badaukagu Euskal Encodings edo izena duen komunitate bat, eta haiek, igotze dituzte ikusentzunezkoak, itzuli, azpidatzi, eta... Eta gaur ere bertsora jo duzu izenburua jartzeko zure atalari. Euskarrira ekarria. Hori da. Izan ere, hortxe, Euskal Encodings, tartean marratxoa duela, .eus sartuta, sarean topatuko dituzte, hemen ikusten ari garen bezala, webgune bat, eta bertan aurkibide moduko bat ere, estiloka edo norberak zenolako pelikula ikusi nahi duen, batzuetan edo online ikusteko moduan, eta beste batzuetan berriz deskargatu eta ikusteko. Hori da, eta egia esan, ezagutzen nuen, ikusten zute, hor, ikusten dugu, Oscar sari irabazi duen filma, Everything Everywhere All at Once, hemen aipatu genuen, aurrekoan ere... Zuri kasu eginda joan ginen zinemara, eta damutu ere bai. Zintudan. Damutu ere bai. Bueno, nire gustatzen zait. Noski. Baina badaude film asko, eta nire ideia izan du da, ikusita zenbat film daude, film osonak daude, asko daude, eta zaten nola ingo dut nik aukeraketa bat hauen artean. Eta ze irizpide erabili duzu? Azteko, utzi erabaki dituztea euskeraz, jatorriz euskeraz diren filmeak, beste baterako, beste behin egiteko sailkapen bat film horien inguruan, eta euskeraz jatorriz ez diren filmeak aukeratu ditut, eta esan du, pixkat, aktualitatean edo oinarrituko naiz, aukeraketa egiteko, onak, niri gustatzen zaizkianak edo onak zaizkianak, eta aktualitatearekin lotuak. Beraz, azteko, Eastern Promises edo ekialdeko promesak filmea, David Cronenberg zuzendariarena, 80 urtebete ditu oraintxe bertan, eta bere urtebetetzea ospatzeko, hemen dakagu filme interesgarria, Encodingsen aurkitu dezakezutena, thriller, dramatiko, mafia, errusiarra, eta zer kontatuko, Cronenberg bezala, ilun xamarra, eta, ikusiko duguna da, ama oso gazte bat, ospitalera joango da, erdituko du, erditze hortan ama hil egingo da, eta erditzen lagundu dion erizaina kezkatu egingo da, nondik dator, zer gertatu da ama honekin, umea norena da, eta bar, eta hor, hildako ama horrek bere poltsoan edo badauka eguneroko bat, eta hortik hasiko da tiraka bilatzeko ea norena den, norekin utzi dezaken ume txiki hori, eta hor hasiko da, mafiaren bilaketa film interesgarria, baitu estena ikoniko batzuk hor, hemen ikusten ditugu Naomi Watts eta
protagonista, Viggo Mortensen hor ikusten da sauna batean, tatuaiez beteta, eta gizar hor borrokan, eta bueno, estena ikoniko batzukola. Bai, arrakasta handia izan zuela bere garaian, eta hori berriz ere ikusi nahi duenak, eta euskeraz nahi duenak, hortxe izango duela Eskalen Kaundinsen aukera. Bestea berriz, bursa garaietan eta orain ere denak alakoei begira gauden hortan, ez? Bankuek porrot egin gote duten berri, edo beldurrez gauden hortan, mundu hortan girotutakoa, ez? Hori da, bigarrena nola ikusi dugun oraintxe bertan Silicon Valley bankua estatu batuetako interbentzioa jaso behar izan duela, bertan bera erortzen ari zelako, eta bitcoina gora, eta fonduak, eta ekonomi kontuak, eta ikusten da hor, akaso beste krisi bat, nola baiteko zantzu batea, Europar bankuak ere, nola kutsatzen diren eta hor, eta The Wolf of Wall Street, Wall Streeteko Otsoa edo izena du filma, Martin Scorseseren filma, 2013koa, eta benetako kasu erreal batean oinarritzen dena, eta ikusten duguna da, pixkat aurreko 2008ko krisia nondik handatorren, ez? Eta nola finantza munduan nola lan egiten duen jendeak, eta nola sortzen diren, nola baiteko, egitura ekonomiko piramidalak, eta, ze ondorio dituzten. Humorea dauka filma, kritika sozial asko, eta oso dinamikoa da, eta Scorsese oso forman dagoen zuzendaria da. Eta Leonardo DiCapriori ongi etorri zitzaion erakusteko aurpegi politi bat baino gehiago bazela, ez? Nolabait ere bere lehenengo pelikula serioetakoa edo izan zelako, ez? Bai, ni naiz oso DiCaprio zalea, baina, hemen oso ondo egiten du. Hemen oso ondo egiten du, eta Peterson, hirugarrena. Bai. Esaten nun, datorren astea, hogeian uste dut dela, martxoaren hogeian, poesiaren munduarteko eguna da, guazen ekartzera poesiarekin loturiko film bat, Patterson ikusten dugu, eta zertaz hitz egiten dugu oso film polita, Jim Jarmusen film bat, eta ikusten dugu autobus gidari bat irakurtzea gustatzen zaiona, eta poesia idazten duena. Eta ikusten dugu oso film soil eta neurtu batean eta simple batean, ze Jarmus normalean oso badoka puntu bat pixkat absurdoa, histrionismoa, humorarekin jolasten duena, eta hau nahiko soila da filma, baina oso polita, oso emotiboa, eta ikusten dugu pertsona normal bat, autobus gidari batek, nola idatzi dezakeen poesia oso interesgarri bat, eta hor baditu jolas batzuk, benetako poeta batekin, eta hor badaude nola baiteko easter egg izena dutenak, izkutatuak filmean, poesia gustatzen baldin bat zaizu, arkitu ditzakezunak hor filman, eta oso film. Ikusten ari garen ez, azpitituluak euskeraz ditu, ez, esan bezala Kaundinsen, bertan jendeak borondrez bikoiztutako edo azpititulatutako lanak, direlako kasu honetan. Masekin lotuko dugu itxiko dugu bilduma hau? Bai, hurrengoa Mas oso filmona, nahiko berria, izan daitekea ez ikusi izana. 2021koa, Frank Kranz zuzendaria, eta badagoz film nola baiteko esango genuke zaku bat, eta zaku hortan ikusiko genuke adiez Mas. Ikusiko genuke adibidez Carnage, beste Polanskiren beste filme bat, eta da hori bilkura batean, mahai baten inguruan, jende bat biltzen da, eta hor emozioak, eta hor batzen diren, hasten dire, eta teatralitatearekin lotura duten filmak edo nik sartuko dituzke zaku hortan, Mas zaku hortan dago, eta zer aurkituko dugu, garai batean, tiroketa bat egon du da, estatu batuak. Claro. Antiroketak eta alakoak behar dute, abiatzeko, abiapuntu gisa. Hori da, nahi zoritzen oso ondo institutu batean den edo ez, ustut baiet institutu batean dela, eta batzen dira eliza batean, elizak uzten die batzea sakristian edo nahi zoritzen oso ondo, eta elkartzen dira alde batetik, hiltzailearen gurasoak eta hildakoaren gurasoak hitz egiteko eta pixkat aurrera egiten saiatzeko, eta oso pelikula emotiboa da, oso interesgarria da,
eta benetan oso gomendagarria. Beraz, iaia terapia modukoa egiten dute, eta asteontako estreinaldiekin lotuta, ezta? Lehenengo estreinaldia ere horixe bajo terapia. Oso ondo. Ikusten, ari nahiz zugandik ikasten. Bueno. Ba, urrengoa estreinutan bajo terapia daukagu, eta kasu honetan, justo esaten zen duen bezala, eta pixkat hor lotura egiten dugu, ez? Eta bajo terapia ere, sartuko litzateke Mass edo Carnage film hauen estilo berean, jende bat espazio itxi batean bilduta, nolabaiteko teatralidade batekin, uste dut filma antzerki obra batean oinarritzen dela, enago ziur, baina gainera, soinu bandan, Paula Blas musikaria daukagu, musikari nafarra. Ederra gainera, egiten ditu lan ederrak egiten ditu berak, eta horrek salbatuko du, ze bestela egia da, olako pelikulek batzutan beldur pixka bat ere ematen dutela, Antzeslanak gero zinemara eraman da, gidoiak oso ona behar du, atentzioa eta mantentzeko, ze bestelako osagai askota ere ez duzu izaten, eta... Bai, itzultzea zinema lenguaira batzutan eta ez gelditzea oso teatralagia batzuetan ez dela horren erresa, gainetik irakurri duena, behintzat, itxura ona du. Itxura daka. Eta seguru itxura ona duela zuretzat, jakin badakigulako zinema kolombiarra ere gustatzen zaizula, maiz xamarrek hartzen duzu ona, eta bertatik etorritakoa da Los Reyes del Mundo. Los Reyes del Mundo, zinemaldian sarir nagusia jaso zuen filma, eta hori estrenatuko dana. Kolombiarra esan duzun bezala, eta bertan, ikusten dugu egoera Kolombian, pixkat bazterrekoen historia, laguntasuna, pixkat hori marginalidadearekin zer ikusia duen filma, eta itxura, sari nagusia jaso zuen zinemaldian, oso kritikak ere onak, ez normalean zinemaldian saria jasotzen duenak eta kritikak ez dira beti zertan bat izaten, nik irakurri ditut, azken 20 urteetan zinemaldiak eman duen sari nagusi hoberena, eta horrelakoak irakurri ditut, ikusi beharko da, nik zoritxarrez ez dut ikusi oraindik, hori ikusi beharko dut, itxura nadaka. Emango diogu aukera bat. Eta aukera bat eman dizazun niri, ze trampa egin dizut nahi gabe, ze salto egin dut, baina The Watcher ezin aztuko dugu, Watcher ere estreinatzen delako ez da aste honetan. Neri Watcher ikusi dut, eta gomendatzen dizuet. Thriller psikologiko Polanskiren aromak edo hartzen zaizkion thriller psikologiko bat, nik hartuko nioke Le Mépriren aire bat hartuko nioke, eta oso historia simplea, estatu batuetako bikote bat, bikoteetako bat jatorri errumaniarra duena da, eta lan kontak direla eta errumaniara joaten dira. Bikotearen beste partea, mutila eta neska dira, neska mutilarekin errumaniara dihoa, aktoresa da, eta dago pixkat lanik gabe, ea kokatzen den, Errumania, herrialde berri bat, hizkuntza berri bat, eta pixka kokatzen ari da, eta denbora asko pasatzen du etxean bakarrik, bikotea lanean dagoen bitartean. Eta konturatzen da momentu konkretu batean, badagoela aurreko etxean, lehioan, norbait beti zelatan duena. Badauka hor, La Ventana Indiskretarekin ere zerbait, oso thriller interesgarria benetan. Seguru bait, baina pega bakarra dauka. Eta da, trailerra ikusi baduzu, badirudiela pelikula osorik ikusi duzula. Ze aurreko batean, zinemara joan, trailerra jarri, eta ez zait gustatzen, iaia pelikula osorik kontatzen dizkizuten trailerrak. Hori asko gertatzen da. Kasuntan ala gertatu zen. Asko gertatzen da, asko. Ni benetan gomendatuko nizueke ez ikustea trailerri. Hori da, ze behin trailerra ikusita ja sorpresarako tarte gutxi geratzen da. Beraz, zinemara bazoaz eta honen trailerra jartzen badizue, belarriak tapatu, eta azkenik, All the Beauty and the Bloodshed. Hori da. All the Beauty and the Bloodshed. Gaur zirikatzen ari nahi. Bloodshed, bai. Izango litzatekela, edertasun guztia eta odol ustea edo horrelako zerbait izango litzateke, bai? Odol triskantza edo horrelako zerbait, bai? Laura Poitras zuzendariaren dokumental berria, Laura Poitrasek zuzendu zuen Citizen 4, oso dokumentari interesgarria, artista baten bizitzaren inguruko dokumentala izango dugu, eta hori queer komunitatearekin loturiko artista, emakumezkoa, eta argazkilaria, oso irudikoniko artearen munduan, eta kontua zein da, bere historia jarraituko dugu, eta badago momentu bat emakume hau
sendagai batekin nolabaiteko adikzioa garatzen dela, eta nahazten ditu gauza desberdinak, hor ikusten dugu Sakel familia, hor egondu da Kriston Estatu Batuetan dago nolabaiteko epidemia opiazeekin, eta hor gauza asko aipatzen dira, artea, kultura, osasuna, zuzendaria ikaragarri zugarri hona da, dagoeneko Bilbon bota dute, baina Ipar Euskal Herrian baukazute, bai Baionan, eta beste areto batzuetan, itsasmenditan ikusten badagoela, eta Iruñan ere badaukazue ikusteri. Horxe, aipatu duzula iparralde gaina, gogoratuko dugu, atzo egin genilako elkarrezketa, eran egun, Bainolet pelikula ere gaur estrenatuko dela, Doni Banegaraziko zinemetan. Hoiek zinemetan, eta etxean ikusten edunak Euskal Enkaundi bidez, gaur bere aukeraketa ederra egin diguzula zumela. Eskerrik asko, estimatuta. Errekako espiritua deituko dute, bidea idek diezan. Astelena izango dira, gurekin Ziraun taldekoak, eta badakizue agenda osatzen ari garen honetan, bada beste hitzordu bat, trikiti zalez baldin bazarete behintzat ahaztuko ez duzuena, zer dakizue beti San Jose egunaren bueltan izaten dela, eta horixe da trikitixa jaialdia. Orain ere San Jose eguna izenean daramana, garai batean Euskadi Irratia, eta ere tartean ibilitakoak zirelako, eta bestelako izenik ere izan zuelako, baina San Jose eguneko trikiti jaialdia esaten badugu, badakigu guztiok hitzorduan unden, Azpeitian noski, eta bertara egingo dugu, ze Trikitixa elkarteko bikideak bertan ditugu, Agurzane Lustondo, eta Andoitz Antzizar, arratsaldeon bioi, zer moduz gara, ongi? Arratsaldeon. Ongi, zuk ere bai. Bai, eta dena prest, bihar larun batez, egunarekin ez gaitezen despistatu izena bai San Joserena, baina larun batean ospatuko delako, zer prestatu duzu Andoitz, biharkorako? Bai, zuzen esan duzu, San Jose bezperetan izaten da, edo San Jose inguruan, eta beraz, 18 larun batarekin, hain zuzen, San Jose, eta normalean bikote 7 talde izaten direnak, aurten ere 7 izatea ere lortu dugu, eta bete dugu, eta, aurten ere anitza izango den, jaialdi bat izango da. Bertan izan direnak dira batzuk, baina beti saiatzen gara berriak ere ekartzen, eta aurten ere badira berriak. Bai, ze Agurtzane hori da, jai honek balio du hortarako ere, izen batzuk badaude ezagunagoak zaizkigunak, beste batzuk berriz ez hain ezagunak, inguruan eta behar bada bai, baina jende gehienarentzat ez, eta hor saiatzen zarete, halako nasketa egiten. Bai, alegin bat beti egiten da, sekula bertan parte hartu zuen jende horri aukera bat eman, eta, olako jaialdi esanguratsua, trikiti lehen esan dugun bezala, trikiti munduan oso jaialdi ospea daukan jaialdi bada, eta hor, hasi berriei, eta, hasi berriak edo sekula joz dutenai, aukera bat eman nahi izaten diegu, eta bestalde, kongresu sagratu dauden batzuk, nasketa bat egiten da, eta nik uste dut, beti saiatzen gea gauza desberdinak itzen, eta urtengoaren nik uste dut gauza bintzat itxura hona daukala menuak. Bai, esaterako lotu dituzue tradizions eta tradizioak. Hitzjoku bat dirudi, ez da, Andoitz, baina ez da itzulpeen hutsa, ze azken finean batzuentzat tradizioa dena, beste batzuentzat tradiziona izango da, ze... Bai, baina tradizioa beti da gaur egungoa. Askotan tradizioa hitz egiten dugunean iraganaz ari garela iruditzen zaigu, baina oraingoa da eta gurea da. Eta bai, tradizioz eta tradizioak hau gehiago dator, Josua Edelman tarteko delako, eta honek pianoa edo
isats pianoarekin agertuko zaigulako bihar holtzan, eta hauek Xabi Arakamaren soinuarekin batera eta jasa egiten dutelako. Eta ara hor nun sartzen den isats pianoaren jasaren eta kontrabasuaren jasaren batera, gurea den soinu txikiaren doinuak ere bai. Beraz, bi soinu jotzaile, kontrabasu eta isats piano batekin, eta ara hor traditions eta tradizioak. Bai, ze agurtzan trikitixak beti jakin izan du, ez da beste instrumentu batzuekin, eta bide berriak ere urratzen, ez? Garai bateko eskola zaharreko trikitixa ere hor daukagu, baina gerora ere moldatu dela garai berrietara, ez? Bai, eta bueno, eta zuk ondo esan duzun bezala, beti aspatu izan du beste musikatesna batzukin uztartzen, ez? Ze ondala urteke, bueno, beste txistukin, dultzainakin, panderokin, behakin, ez? Biolinakin, aukera desberdinak izan dira, eta, bueno, gero urtek aurrea junala, jazzbana formatu hone, saxofoiakin, eta, bueno, eta gaur egun, beste instrumentu pila batekin, baina nik zute, ondo asmatu duela. Bai, trikitilari gazteak eta ezain gazteak danak elkartuko dira, ez? Bihar, hitzordua 5:00 izango da, tartean dauzkagu Garixeta Maltzeta esaterako, baina baita, Aritz Aitziber eta Anaitz, ez? Ikusten dugu hor, pixka belaunaldi eta desberdinak ere elkartzen dituzuela, ez? Bai, gaztea erreferentzian hartzen dugun. Bai, gazte txartela, hemen beti aipatzen dugu, behin gazte txartela kendu ezkero, akabo. Hori da. Aspaldian, agurtzare gola buruakin egiten du, gazte txartelik ez daukagu, baina. Bai, aspalditxe, baina, bueno. Ardoa bezala onduz. Hori da. Eta hain zuzen, ardoa bezala onduz adibidez, Inorkinak taldean ere, Mikel Alkorta, gure adinparetsuko adugura hau ere tarteko da. Eta bai, Aitziberretan aitzegia esan, gu baino zer gazteagoak dira, eta hauek benetan gaztea dira. Agian Xabi Arakama izango da helduenetako bat. Beraz, bai, hori da. Beraz, bai, neurri batean gazte jendea da, bihar holtzan egongo dena. Bai, eta zer elkartuko dira bertan, trikitilari edo trikitizale? Ze, ez dakit, trikitilari dena trikitizale ere izango da, baina batek zale izateko aukera ere badu, lari izan gabe, eta azkenean batetik da ikuskizunaz gozatzeko aukera, baina gero, osteko afaria ere ez da makala izango, urtzane? Ez, egia esan da, danetik izaten da trikitilari eta trikitizale danetik izango da publikoan, eta gero egia esan da, afal ondorenko afari, giro hori oso berezia izaten da, eta azken urteetan, iez egin zan hola, baina pixkat limitatu goa izan zan, ez, pandemian urratxak hortzo delako, eta, urtean ez, nik uste dut, giro, bi urte edo hiru ez dela inola afari horitakoa, nik uste dut, giro bikaina izango dela, eta, ikusiko dugu. Izan dakoa, hitzordua Azpeitian izango da, zuek zer horrek ere Azpeitian zaudete, eta gure ikusle azkarrenak jabetuko ziren zuen atzekaldera begiratuta, ez zaudetela nolanahiko tokian, ze trikitixaren ganbaran egin dugu hitzordua izen horixe baitu, zabaldu berri duzuen erakusketak, ezta? Azkenik edo azkenean, trikitixak berak ere izango duelako, ez da, behar zuen museo edo interpretazio zentru hori eta nun eta elkarteak berak egoitza duen jauregi eder horretan, ganbara horretarako propio osatu duzue, eta hor atzekaldean ere atzematen dugu, baina hor badituzue, altxorre ederraskoak eta ez berriak, horiek bai direla aspaldikoak, horiek bai direla zaharrak. Bai. Hain zuzen, bai, erakusketa irikitzeko gore handia tokatu zaigu orain zuzendaritzan gauden hoi, baina egia da, Euskal Herriko Trikitixa Elkartea bera sortu zenetiko amets bat izan dela, dagoeneko baditu Trikitixa Elkarteak berak ofizialki 30 urtetik gora, soinu jotzaiak elkartu zirenetik ere, lehen aldiz elkartu zirenetik ere, 50 urte ere igaro dira, eta urte guzti hauetako ametsa, azkenan egi bihurtzeko aukera izan dugu. Gure aurretik etorri diren guztien lanaren eta borrokaren ondorenak guk jaso dugu emaitza, eta bai hementxe gaude, Trikitixaren ganbara guztiak zaudete onera gonbidatuak, nahi duzuenan etortzeko, eta gustu handiz erakutsiko izkizugu, hemen hartzean ikusten dituzuen altxor hauek, eta gehiago, eta ikusten ez dituzuenak. Bai, batzuk ikusten ditugu, ez da, berrienak 0,7ekin edo lotuko ditugu askotan, baina hor bestelako markak ere, ez, behar badain ezagunak etzaizkigunak eta ere atzematen da, koloretsuak, egurrikutukoak, ez, orain ikusten ari gara, erakusketan alakoak badirela, eta panderoak ere bai, ia gainera dedikatoriarekin, panderoak, ez da?
Bai, hor, erakusketa montatzen eginean eta helburu horrekin, izan dira hainbat panderista, bereien hitza jarrituztena panderoa eta bereien sinadura, eta hor daukagu, batzuk ja gure artean ez daude, baina hor danan izenak hasten banaiz esaten aztingo bakarren bat eta hobez esatea, baina bai hori ere, jendeak borondatez, txikitilarik, borondatez emandako elementuak dira. Oiek bakoitzak idatzitakoak, baina Koldo Izagirrek ere bai propio osatu dizue, halako testu batzuk eta dotore askoak. Bai, hain zuzen erakusketa ez da soilik txiki eta panderoak erakusten dituena, baizik eta nolabait soinu txikiaren etorreratik abiatutako trikitixaren historia kontatzen duena. Orain erakusgai daukagun honetan, diktaduraren bukaera arteko historia da kontatzen duguna, eta bide horretan agertu izan diren testuak eta koplak eta tartekatuz, Koldo Izagirreren hitzez kontatu dugu gure historia, eta benetan Koldo Izagirrek buelta zoragarri bat eman dio, zirikatzailea da berez Koldo, eta hemen ere zirikatzaileak dira testuak. Hori da, argitu aldugu italiarrek, argitu aldugu Italiatik ekarri ote dugun edo Bizkaian sortutakoa ote den, hori argitu aldugu? Ez, hori ezinezko gauza bada, testigantza horiek eta galduta dauzkagunez. Baina egia da, bi teoriak hor daude, bata italiarrek ekarri zutela tren txikia edo trena eginez, 19. mendean, edo eta portuetatik orokorrean, baina bereziki Bilbokotik sartu ote zen. Beraz, nola edo ala, beti ere soinu txiki bat etorri zen gure gana, munduan estandarra zen soinu txiki bat, baina gure egin genuen, gure aldaketatxo batzuk ere erantzi genizkion mekanikoki ere, baina gure jotzeko era erantzi genion, eta horrek gure egiten du, eta munduan berezi egiten gaitu. Eta, sartu zen, eta, honi uste, azkenen guretza daukagu, eta, bai. Eta gurea izango da, noski, eta gurea delako, eta oso gurea, eta oso sentitua, uste dut ere azpimarratu beharra daukagula, Bolondresen lana, ezta, dokumentazio biltzerako orduan eta ere, horre egon delako jende asko, muixu truk, eta benetan sinistuta lan egin duena, ez? Ni uste urte askotan, pentsatu, Andoitzek esan duen bezala, lehenengo elkarteratzea egin zela, 50 urte pasatu dira, hasiera batean bakarrik jaialdiak eta omenaldiak egiteko elkartzen ziren, baina jende hori ere Bolondrese aritzen zen, eta gero ja ofizialtzen da elkartea 80 eta hortik aurreare, Bolondres pila bat aritzen da lanean, eta jarraitzen du gaur egun modu altruista lan egiten, eta nik uste hori lani gabe ezingo litzakela, ez ginak egon iritsiko, ez? Horin lanan maitza dugu gaur hemen ikusten egin erakusteko. Euskal Herriko Trikitixa elkarteak nolabait liberatu bakarra dauka, lanean bat dago, baina bere inguruan Bolondres aritzen den jende ugari biltzen da, bereziki zuzendaritzakoak, adibidez, biharko jaialdi horretan ere, 4 Bolondres aritzen dira, ia lehengo urtetik eta abiatuta lanean, ez? Eta guk funtzionatuko baldin badugu, ez dakit zoritxarrez edo zorionez, baina Bolondresekin lan egin barra daukagu nahi eta nahi ez. Pentsatzen ari nintzen horre erakusketan badaudela irudi zaharrak, garaibatekoak, eta batek daki, ezta, hemendik 30-40 urtera, biharko jaialdiaren irudiak ere akaso izango direla, ikusgai, ez? Beraz, hortxe, hitzordua gogoratuko dugu, bihar arratsaldean denak azpitira. Hori da. Oso ondo. Bihar arratsaldeko posterdietan, ateak irikita, azpeitin izango gara. Hori da, hortxe, izango dugu horren ere berri, eskerrik asko Andoitz eta Agurtzane estimatuta, eta hitzordua ere, ganbarara gezuratu nahi duenak, hori bai, hitzordua eskatu behar du aurretik, hemen jarri ditugun, postontzira, edo telefonora deituta, ezta? Hori da. Trikitixa.euseren bertan ere informazioa bertan izango duzue eta bertan sartu ezkera aurkituko duzue eta urko bide batez soinu jotzen bakizula badakigu eta San Jose batzutarako gonbidatu da zaude. Datorren urtekorako hitz egingo dugu, biharkorako ja ez naiz garez eta iritsiko. Estimatuta, bikote, estimatuta. Biharko aia egitura osatuta dago egitaragua eta beste batean beharko du, bai. Estimatuta. Eta erakusketa batez, beste bateragoaz, Albao lan, badakizue bertan ere itxasontziak eta barkuak eta egiten alakoak ere aritzen direla, lehendik ere, baina oraingoan arraunak egin dituzte. Eta gutxien espero dugun tokian, Ataunen, bertako basotik hartutako egurrarekin egiten zituztelako garai batean arraunak, eta izenare alaxe jarri diote, Ataunen, arraunen. 16. mendeko kontu ez ari gara, pentsa, baina badagoen ez zer konta, bertara egin dugu, Albaolaraino. Martxoko goiz hotz bat da.
mailu kolpeak entzuten dira. Egurra mozten duten zerrak. Baina non gaude? Albaola Itsas Kulturfaktoriara etorri gara. Pasai San Pedroko portuaren ertzera. Mikel Leoxekin gelditu gara, ontziolaren historiaz gehiago jakiteko. Gure helburua beti izan da izatea itsas kulturaren eta itsas ondarearen erreferentzi bat. Hau da, norbaitek nahi badu jakin, garai batean euskaldunak nola nabigatzen zuten, hau izango litzateke lekurik aproposena hori ezagutzeko. Itsasontzi mota desberdinak eraikitzen dituzte, modu tradizionalean, eskuartean amets handi bat dutela. Xabier Agote, bea da gure presidentea gaur egun, eta beak erabakizun bere garaian, bea ontzigilea zen, eta erabakizun, ze polita izango zen egitea Euskal Herriko itsasontzien erreplikak, desagertutako ontziak. Hain dira tradizionalak, non ataunen arraunen proiektu berri bat aurkeztu baitzuten. Pagoetatik zura ateraz arraunak egiteko. Teknika honen aitzindariek ataungo herrian egin zuten bezala. Ataunen bertan badago baso bat, deitzen dela arraundegi. Oso esanguratsua da, ez? Eta gu pentsatu gendun, ederra izango zen gure arraunak egin beharrean edozein egurrakin, bertako egurrakin egitea eta gaina han, garai hartan bezala. Eta gure ontzigintza eskolako aprendizekin joan ginenara eta hasi gendun proiektua. Langile eta ikasle artean, 30 pertsona baino gehiagok osatutako talde bat ari da bertan. Emakume asko tartean. Lan gogorra da, askotan oso lan fisikoa da. Neskak eta mutilak egiten dute berdin. Eta neska izateak ez du, gaur arte izan dan bezala, ez du oztopatzen. Baina zalantzarik gabe, 2014etik daramaten proiekturik berezina Nau San Juan eraikitza da. 16. mendearen erdialdeko Ternuako uretan ibiltzen zen baleontziaren erreplika. 1573an itsasaratu zen eta ez zen inoiz Gipuzkoara itzuli. Ahaztuta geratu zen 1978an, Red Baitit gertu, haren arrastroak aurkitu zituzten arte. Baleontzi hau UNESCOren urpeko kultur ondarearen ikur bihurtu da. Beraien babesa da guretzat kalitate label garrantzitsuenik bezala. Well, I did not take from your love, you see. I came back to let you know. Got a thing on you, and I can't let go. Albaolakoen antzera gure hurrengo gonbidatuek ere iaia horixe egiten dute. Tradizioa eta berritasuna uztartuz, roka beti izango da modernoa, baina oldi kutsu bat ere badu beraien musikak, eta horretarako ekarri ditugu taldekide bat eta bat, bat barik ez da bi, ez? Eta orduan gurekin dira Aitor Etxeberria eta Ander Goitia, arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Laukotea, hortxe besteak etxean utzi ditugu, danak ere ezin antolatu ginelako, baina zuek etorri zarete, gainera horixe, diskaren izena, zuen oraingo bilduman, 4 abesti bildu dituzue, eta bat barik ez da bi. Bat baino 4 bildu dituzue, beraz, azkenean, izenburua nondi dator edo nondik ekarri duzue? Bai, gehien bat Xabi abislari izaten da letrak idazten dituena. Orduan gaur suertea Eta gaur suertea daukazu, errua bota dizaiok ez zue, eta letren eta olakoen gainean galdetuta ere, arena nola den errua. Hori da, baina justo esaldi hori aipatzen da Gau Eternal bat abestian, eta, bai esan aldo gula, letra hori bera atera zituela edo inspiratu gintzela Mikel Sotoren poema liburu batean. Bai, ze Mikel Soto da M.S. Hori da. Izen buruan alaxe jarri duzue, ez da? Eta bukaeran danak aldezka M.S. Ez da hemen egon zaharra Mikel Soto, eta berak badakigu, literatura munduan ere lan egiten duela, berak liburu ere idatzi zuelako, ez da, suak pizten direnean, eta bertatik ateratako edo bertan inspiratutakoa. Kanturia aipatu dugunez, entzun dezagun pixka batean.
abesti hortan ja atzematen da zuen talderen ezaugarrietako bat, ez? Ahotsa, ez? Mikelen ahots, badirudien xuxurlatzen ari zaizun ahots hori, ez? Indarrean sakona badena, ez? Hori da etxeko marketako bat. Bai, bueno, beti esaten da bere apurren melankolikoa edo nostalgikoa dela bai, bere ez dinona bakarri, baizik eta kantitako modu ekona bere. Eta, bueno, apurbete zentzu propioa bere hartu deusabik. Ondala, hasikeran ikusten badazun zen abesten zeuen eta oine zeran egiten duen, aldaketa logiko bat egon da eta bueno, badeko beran sarma propioa, bai. Eta gainera egokia alako edukiaz eta aritzeko, ez da? Zen nola ere minetik ari zarete, aurreko lanean ere alaxe aritu zineten, ez? Gertakizun traumatiko batek, edo haren ostean gero nola bideratu behar izaten den hori, nola landu behar izaten den hori, eta hemen ikusten dugu, gauak eta irudien bidez, ze irudiak ere ederki zaintzen dituzue, pixkat badela, ez? Mezu hori, ez? Melankolikoa, minetik, barrutik, ez? Erosoa ez da. Irudiak bere, bueno, nahiko bideoklipari referentzia eginez, Simon Agirrek eta Maria Muridas egin zuten, eta libre itxe genien, eta, bueno, igual eureri bere, abestiek transmitidu zotxiena da, bari plasmatu zuten, eta bat egin dau abestiek bideoagaz, baina ezer, komentatu genituen gauzak, baina naturala izen dan. Gainera, nolait ere abestirik landuena. Ze zuen beste marketako bat bada imperfekzioarena, edo ez, ematen duena improvisatu, batean juntatu zaretela, egin, eta ez zoaztela gauzak edertzera, ez? Bere horretan gordinean edo, ez? Bueno, imperfekzioaren atzean bere badago lana. Alegia, estudiatutako imperfekzioa da, hori da zaiena, ez? Ze grabazio ere ala egin duzue. Danak batera sartu, ez, eta etxean bazeundete bezala, ez bakoitza bere kabuz eta gero danak elkartu, baizik eta danak batera. Horrez ematen dia bestiei. Bai, a ber, nik uste dut esanguratsuena diska honen soinuaren aldetik eta bar hori dela. Azkanean ideia zen gure kabuz grabatzea eta nahaztea, lortzeko kutsu hori, etxeko kutsu hori edo imperfekzio horrek bebai bilatzeko. Eta hori alde batetik eta gero beste alde batetik bebai, pixka bat zaintzeko gehiago gure prozesua izateko, ez dakite, erosoagoa gure artean edo, bai. Bai, presio barik. Xalba Ramirezi, hau dala, iaz atera den abesti ederrenetakoa. Beraz, ez dakit, laguna duzuen edo sobornatuta edo, baina ez dugu ezagutzen. Alaxia aipatu du, ezta? Aztertu beharko balu 2022an atera diren kantuak, hau dala hoberenetakoa behintzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Zuek ere asmo horrekin, hau izan da gainera pixkat bilduma eta aurkezteko erabili duzuena, beste berriz, Nire Loa. Entzun dezagun hau. Eta hemen berriz ere minaren inguruan, ez da? Hotzaren aurrean bakarrik sentitzen denaren beldurretik abiatzen da kantua? Bai, bueno, eske horrek galderak igual bai. Orduan zuri galdetuko dizut, Ander, ze okerez banago, zuzara hortxe buruz bera agertzen zarena. Bai, Xabik ez dakit minari buruz berbaiten badean, baina niko letra artiatzeko banu, horreri buruz minari buruz. Motiborik izango zenuke, ze zuri esan zitutenean, buruz bera jarri behar duzu, alako bideoa egiteko, ze pentsatu zenuen. Hasikera baten Xabi zen zan. Xabi eske genuen bai, eta arnez batzukin eta egin duen, eta bastakit, lepoko minegaz eta ibiltzan, da... Bai, ez eguen aguantaten egin. Flojoa zan. Bai, flojoa izan zan. Hona ez etortzak arrisku hori dauka, larrutzeko ere, aukera eta eskubide guztia daukagula. Bai. Eta orduan pentsatu zen duten, zer horrekin. Hori da, bai, gero akauen ja, egon zan momentu bat, toma baten, grabatu genuen toma bat,
eta ondo geratu zen, eta ez zioten kamerari grabatzeko botoia zuten sakatu, y me quería cagar en todo. O sea, ya zan, ya pasauta, eta akauen ja... Gaina, normala nura izaten da oberena, grabatzen ez duzuna, beti izaten da oberena. Aurpegia puztuta, ja, oza, nahiko realista horregatik. Ja, eukin nuen aurpegia, como si tortura... Indarra badauka bintzat, bideoak, hori nabarmena da, ez da. Eta hau melodikoa bada abesti hau, ez? Pixkat hor, bueno, lasaixeagoa edo ematen dio, eta hor ikusten da zuek ere, estilo aldetik ere ez daukazuela etiketen eta beldurrik, ez? Lehen esan dut, bakizuek kazetario beti gustatzen zaigu etiketa bat jartzea, rock progresibo oldia, omen da zuena, ez da, formula hortan ere eroso sentitzen dute zareten, edo... Ez gara eroso sentitzen etiketa baten bez, nik uste dut, eske... Osa, nik uste dut, gaur egun musika entzuteko hainbestelako errestasuna dagoenez, osa, Spotify edo edozin plataforman aldozu entzun musika klasiko abesti bat, eta jarraian rapeko abesti bat orduan, etiketa horrek ja... Gaitu beharra dauzkagu. Bai, nik uste dut baiet. Eta etiketen atzan daude pertsona. Eta hortarako bai aukera ematen duela batekin eta besteekin aritzeko, eta urrungo abestia ere auzolanean egin duzue, jende berezi xamarrakin. Eta orain ikusiko dugu, baina zeinekin juntatu zareten ikusita, lan ez dakit egingo zenuten, baina juerga seguru baiet, beste txil mafiakoak ere tartean zeuden, pentsa. Pues me la suda, no me la curra, ponme otra. Me robé un primer plano, no iba a entrar en la toma. Y esos tiburones y les hice la cobra. Busco en la basura algo que me espere. Busco en sus piernas algo que me a la peña barca tú por faltar. Es lo que pasa por hacer famoso algo subnormal. Si suele vengan a mi casa, pregunten qué tal. Hor ikusten dugu hizkuntzaren nahasten duzuela, bat edo beste, jende ere mota desberdinetakoa, estilo desberdinetakoa, zeini bururatu zitzaion entsalada berezi hori osatu behartzala. Bueno, juerga baten urten zen kontu bat da. Juergan. Baina gero etiketetara bultatzen be bai, igual aipagarri da beho indala urte batzuk edo COVID-an horretik bere, askotan berbain dugu, holako gauza bat igual apurbete fuera de konteksto geratzen zen, eta oin ba posible da, etiketa horrek bera apurtzen hasi dire, zentzu batzutan, eta horregatik bere eskarako katzen leku baten berez, holako gauza bere egiteko pren gauzelako, eta... Gainera nik uste dut bideo honek erakusten digula beste gauza bat, eta hemen ere esan izan dugu, eta bada hor korronte moduko bat esanez, iraultza horrengoan ekialdetik datorrela, Nafarro aldean eta ez, dalako musika mota hau eta lantzen ari den jende berezi bat badelako, ez, eta papatean, izena ere hartu dutelako, lehendik ere hariko zirelako lanean segurazki. Haiek ekialdetik eta zuek berriz mendebaldetik, ez? Eta gaina Bizkaia aldetik eta ez gaina Bilbotik. Eta uste dut hori deigarri ere badela, ezta? Askotan iruditzen zaigulako behar bada olako estiloak edo hiriarekin, hiriburuekin eta ala lotzen ditugu, eta zuek berriz mungiat izatuzte. Eta pixkat hori ere aldarrikatu behar da, ezta? Ekialde, mendebalde, hiri, herri, gero esan dugu bezala, norberak bere etxean ere egin dezake gaur egun tresneria eta alakorik ere baduelako hauek egiteko, ez? Eta horre somatzen duzu, pixkat tokatzen zaizuela mendebaldearen izen ona toki honean mantentzea, edo... Bueno, ez dugu hain geografikoki ikusten, egia esan. Bai egia da, eta askotan esaten dugu, ezta? Esaten diegunean gure, ez dakite, portadak eta egiten duzte jendari, siempre nos relacionan con hierbas eta olako gauzak, eta urtzik gure soinu teknikariak esazuzuen, eske, jentak, zuek herriko jentea zari, igual ikuspegi hori daukate zuengan. Eta hori erapurtu behar da, ezta? Herria badela hori, baina hori baino gehiago ere badela, ez? Claro, hori da, bai. Esan duzu, juerga batetik sortutako kolaborazioa izan zela, ikusi dugu hor Kiliki Fresko kantuan mugikorra hortxe aurrean duela dagoela, baina ez da pose hutsa, ze beste egun hortan bertan idatzitako kantua zelako, ez? Zer gintzineten denak elkartu eta hemen dizera ateratzen den? Hori da. Instrumentala grabata egon zan,
bajoa, bateria eta gitarrak, eta hori kondizio bakarra hori berbatu gendunan izen zen, egunen bertan sortu behar zirela botza, letrak eta melodia be bai. Eta hor duten zen, bai. Irikitaz aparte Josu Simun, ez, Belakokoa dago, ze haiek ere, eskualdekoak eta Izaki, eta zuek lehendik ere beste taldekin eta Txilmafiakin aipatu dugun bezala, J. Martinakin eta ere egin izan dituzue kolaborazioak aurreko diskoetan, eta importantea ezta sare hori jostearena, ez, hortik atera daitezken kolaborazioak eta hortik eraiki daitezken proiektuak eta... Bai, azken finean nik uste dagoela euskal musikan generazio berri bat, eta orduan nik uste dut garrantzitsua dela ez dakit. Bai, bateratasun hori adieraztea. Ez dut zuinok ez oparituko. Orduen, modu bakarra dekozuna hori aurrera, modu natural baten eta on baten aurrera egiteko da alboko agaz batu eta elkartasuna. Eta horri ez diozue beldurrik, ze bildurre da, ez, bilduma hau, EP hau osatzen duen laugarren kantua, hemen ere ikusten duguna da hori ez da, tempo azkarrenak edo pixkat bestelako erritmo batzuk ere badituela honek, ez? Bai, bukatzeko horregatik bera aukeratu gendun igual. Azkabuko abesti bezala. Gainera da. Ja, indarrean bukatzeko eta ze esan dugu, ez da EPA. Orain egun, diskak eta lehen aipatu duzu Spotify eta musika entzun daitekeela. Baina, klaro, gaur egun konsumitzeko moduak ere aldatu dira, ez? Eta askotan, disko osoa ateratzeko zaiegun gabeta ere, ateratzen dira alakoak, ez? Bai, igual kontsumitzeko modua bere... disko oso bat kontsumitzeko ohitura esteko jente askok igual, edo ez dakit, holan osori gero eta gitziago. Orduen hori, apurrete disko luze batetik atoz ganera, lan pilo bat izen zala, eta orduen erabaki gendun egitea epe txiki bat, oso zainduta, lau abestigaz, apurrete freskatzeko burue eta disfrute gendun pilo bat aurreko agazue bai, Bai, zuen burua behartzeko, ez? Azkenan aitzaki bat ere behar izaten duelako aurrera egiteko, Durango bezperatan ateratzen duten, eta erantzuna ere ona, ez? Oso ona izan zen egia zen, bai, zuk esan duzu modura, Durangoko azokan aurkeztu gendun, eta gainera erantzunai hor sortea eduki gendun erantzuna izan zela pertsonan, izan zen direktoa bai. Horta oso positibo. Eta ongi etorri zitzaizuen 2022 borobiltzeko. Ze irakurri dut zuen sare sozialetan 2022 ere urte borobila izan zela. Hasi zen utela Thatcherrekin eta Thatcherrekin kolaborazioan. Kontzertu pila bat eman zen utela, gogoan zen ituztela Kafe Antzokikoa eta Mungiako jaietakoa, eta gero bukatu eta zer honekin, ez? Bai, oso ondo egonda. Eske ganera Sidasuneko bigarren diskoko ez dakit, usta edo batu dugu oin. Ez da izen, hori beran egunen ere indozun zeuser izen da, indozun zeuser, eta COVID-aren erruz edo, igual izen da, hain naturala izen ez dan, feedback bat edo, askoz bebelua betor da, orden bai batu daku hori, purret ezagunago egitea, ez dakit, musika mundu honetan edo, eta zeuna mi gordo, baina ez dakit. Eta azken proiektu hau. Eta gero gozatzen duzu zuzenekoetan. Bai, pilo bat. Pilo bat. Horri gerri da, ez? Pilo bat, ze bat da grabatzen dena, ez? Eta gainera grabazioan ere saiatuta, naturalidade eta puntu hori eman da, gero naturalidade hori bai, zuzenekoetan antxe nabarmen geratzen dela. Zan baiz dagoela ez tramparik, ez kartoirik, ez dago aldatzerik eta. Baina pentsatzen dut eraberean ikusleen eta entzulen feedback horrek ere eraberean zuek ere berotzen zaituztetela, ez? Eta orduan gora etortzeko aukera ere ematen dizuela kontzertuak, ez? Bai, era bat, azkenean guretzat gure kontzertuak gure asteburuak dira, juega bat direz. Orduan oso ondo pasaten dugu, eta beba ikusten dugu jentea ondo pasaraztea egiten dugula. Horregatik gogoraraztea komeni urrengo itzorduak zeintzuk diren. Hilaren 31an Bilagonan izango zarete. Bai. Eta gero apirilean 8an Elorrion, 9an Gernikan, 15an Zumaian, 21an Orion, eta maiatzean irakurri dizuet badatorla zerbait dotorea, baina... Ez da gira aurreratzeko moduan gauden edo orain sekretua da? Bai. Ganera, sarrerak ja salgai dauz, así que... Segunetan da, 25ean? 25ean. Maiatzako 25, Kafe Antzokian Thatcherregaz, baten dugu, eta sarrerak ja salgai dauz. Eta orduan hor bai...
Hor bai, gertzen zaizu aurpegian. Ze plazarik kutxunenak edo, bueno, eguen dare... Urrengo gunean lanin behar badozun bere aurreko gunean zeus erin alda. Hoxe, animatu, tentzarela ostialera ere, eguenean ongi pasaba duzu, ez? Bueno, egun bateko ere pasako da. Orduan, bueno, hor pentsatzen dugu bitaldeak ere ezagututa, zer nolako giroa sortuko den eta ere apuntatuta geratzen da hori, maiatzaren 25ean. Hori da. Izango dela, horixe. Hitzordu horren zain egongo gara, eta bitartean bat barik ez dagoz bi, olako bildumakin eta zuen aurreko lanekin ere gozatuz jarraituko dugula. Eskerrik asko bikote, eskuminak falta direnei, eta tira, ez ditugu gehiegi larrutu ere, ez dira etorri, baina hortxe geratzen da. Ondo portatu zari. Bai, eskerrik asko zuek bai ondo portatu, eta zuek badakizue bihar ere esan behar nuen, baina ez, astelenean ere, hementxe izango garela, betiko orduan, ordura arte txintxe bili, eta ongi izan.